Bizkaia 20 errepidean Santo Domingo eta Galbarriatuko lotunearen artean, hainbat mozketa egingo dira, bi norabideetan gaur gauean goizeko 10:00-tik 6:00 bitartean. Bestela ere, bakizue informazio gehiago bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektore publikoan deitutako bi greba egunetako lehena arrakastatsua izan da sindikatuen arabera, eta nabarmendu dute jarraipena oso zabala izan dela alor batzuetan. Milaka langilek bat egin dute deialdiarekin eta agertu dute ezinegona. Eta erantzunari dagokionez, halakoetan ohi denez, sindikatuek emandako kopuruek eta Jaurlaritzarenek ez dute bat egin. Sindikatuen arabera oso zabala izan da eta Jaurlaritzaren arabera aldiz apala. Eskaera zerrenda zehatz batekin irten ziren atzokoan kalera sindikatuak. Nagusiki sektore publikoaren langileen soldatak eta lan baldintzak hemen adostu ahal izatea eskatu dute. Gabon guztioi, 8:30 pasata iritsi zaigu albistegiari heltzeko unea. Zerbitzu publikoak hemen adosteko exigitu zuten atzokoan milaka lagunek. Deitutako bi greba egunetan lehenengoa izan zen. Hurrengoa abenduaren 19an izango da. Langile publiko guztiak zeuden deituta. Eusko Jaurlaritzakoak, Aldundietakoak, Udaletakoak eta Espainiako estatukoak. 152.000 guztira. Eta haietatik milaka batzuek babestu dute la Comisiones Obreras, Steilas, Satxe eta ESEKaren mobilizazioa. Grebaren erantzuna oso zabala izan dela azpimarratu dute. Manifestazioetan 30.000 langileek baino gehiago hartu dute parte. Urriaren 25ean 30.000 langile publikotik gora eta sindikatuak Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako kaleak hartu zituzten zerbitzu publikoen enplegu eta soldata duinen aldeko greban. Eskaera zerrenda zehatz batekin irten dira kalera sindikatuak, nagusiki sektore publikoaren langileen soldatak eta lan baldintzak hemen adostu ahal izatea eskatu dute. Urkullu jauna, ahaldun nagusiak, udaletxetako arduradunak, entzun zuen langileak. Zuen langileak prest daude lan egiteko, prest daude zerbitzu publikoen alde bere honen amateko. Grebaren deitzaileek balorazio baikorra egin dute eta hala ere Eusko Jaurlaritzak sindikatuei eskatu die jarrera maximalistak utzi eta negoziatzen jarraitzeko. Siendo deseable toda mejora laboral, toda mejora económica, también hay que ser conscientes de cuál es la realidad social, de cuáles son las competencias y capacidades que tenemos las administraciones, en nuestro caso la Administración General del País Vasco, y si las reivindicaciones que se hacen en relación a la huelga también son reivindicaciones que tienen que ser atendidas en otro ámbito fuera de lo que es la Comunidad Autónoma del País Vasco. Deitutako bi greba egunetako lehenengoa izan zen asteazkenekoa, hurrengoa abenduaren 19an izango da. Hemen agenda katalana dago mai gainean. Guk esaten dugu Euskal Agenda jarri bar dela. Eta Euskal Agenda horretan erdigunean jarri bar direla zerbitzu publikoa. Ezala, gure agintzaileen erabaki finkoa edo apostu finkoa zuzenbide publikiko da behar duguna. 10 urte bete ditu gure eskuk eta zehaztu du ildo alduntzailearekin eta mobilizatzailearekin jarraituko duela. Gaur goizean egindako agerraldian ohartarazi du garaia dela burujabetza prozesu bat eztabaidatzeko eta adosteko. Bide beretik kontseiluak deitutako azaroaren 4ko manifestazioarekin bat egin du, baita azaroaren 30ko greba feminista orokorrarekin ere. Euskal Herri bat izango bada, burujabetza handiagoarekin izango dela. Gure eskuren ustez abagadune politiko interesgarria bizi dugu, subiranotasunaren auziari konponbideak bilatzeko. Gaia agenda politikoan dago, lurralde eremu desberdinetan eta duen garrantzia eman behar diogu. Espainiako gobernua osatzeko prozesuan presente dago gaia.
Nafarroako foru hobekuntza berritzeko prozesuan ere, eta baita Euskal Elkargoaren etorkizuna definitzeko prozesuan ere. Gainera batean eta bestean entzuten ari gara lurraldetasunak garrantzia izango duela datozen hilabeteetan. Euskal Herria nazioa dela. Nazio gisa bere garapena izateko eskubidea duela. Beraz, gaia, mahai gainean dagoen honetan, eragiteko garaia egokia. Bestelakoan, Nafarroako zahar egoitzen egoera eta lan hitzarmenaren blokeoa salatzeko, Iruñeko alde zaharreko errepidea moztu du LAB sindikatuak. Nafarroako lehen hitzarmen sektorialaren negoziazioan patronalak hartutako jarreraz ohartarazteko ekintza egin du sindikatu abertzaleak goizeko lehen orduan. Hitzarmena blokeatua dago eta blokeatu dugu errepidea ikusteko, gizarte ikusteko gure egoera zer den eta nola gaude. Eta nahi dugu patronala eta gobernua hau desblokeatzea. Behin lerroburuak amaituta gizarte gaiekin hasiko gara. Auziekin hasita Ebroko Ur Konfederazioak esako urtegi handitzeko lanak behin-behinean gelituko dituztela aitortu du. Esako handitzearen obren kontratuen baliogabetzea ekiditeko, bi langile besterik ez ditu mantentzen UTEIESA enpresak urtegiko lanetan. Administrazio lanak egiten dituen bat eta segurtasun pribatuko beste bat. Hala salatu du Rio Aragon elkarteak. Egiturazko segurtasun arazoei aurre egiteko ezintasunak eta obrak ingurugiroari eta ondoko herriei sortzen dizkien segurtasun faltak agerian uzten du IESA gehiago ez eta Rio Aragon elkarteen ustez proiektua goitik bera berrikusi behar dela eta UTEIESarekin dagoen kontratua deuseztatu behar dela egun dagoen presagaina indartzen amaitzeko eta 460 metroko kota berreskuratzeko. Urtegiaren handitzelanek 22 urte daramate jadanik martxan, eta garai honetan, honen aurrekontua laukoiztu eginda, guztira 400 milioi euroko gastua sortuz gaur egun arte. Ebroko Konfederazio Hidrografikoak Rio Aragonek egindako salaketa berretsi du. Baina haien hitzetan aldi baterako etete bat da, eta hori Espainiako legeak aurre ikusten duen formula bat da. Bitartean, inguruko herrietan, larrituta ikusten dute obren aurrera jarraitzeak. Ez baita lehen aldia, segurtasun arazoak sortzen direla urtegiaren mendi magaletan. Urtegietatik makroetxaldeetara goaz jarraian, kutsadura isuriak Aparrosoko makroetxaldeak egin ote zituen argitu gabe ez dezatela auzibidea itxi eskatu dute. Talde ekologistak beldur dira, 2021 urtean Baiede Odieta enpresak egindako isuri kutsatzaiengatik hasitako prozedura ez omen den bide penaletik joan beharrean bide administratiboetatik joanen eta Nafarroako gobernuari erantzukizuna eskatzen diote akusazio bezala ez aurkezteagatik. Instrukzio fasea amaitu du Tafaiako auzitegiak 2021 urtean Baiede Odieta eta HTN enpresek Kaparrotxuko makroetxaldean egindako isurketa kutsatzaileen epaian. Kaparrotxu eta Martzillako bizilagunek eta talde ekologistek salatu zituzten isuri horiek. Dirudienez, ureztatzeko piboteak erabili zituzten hondakinak naturan zabaltzeko, naiz eta praktika hori ez dagoen legez baimenduta. Honek, hondakinez beteriko ur jauziak eragin zituen ingurumenean kalte handiak eraginez. Gertaera hauen harira, salaketa jarri zuten Nafarroako ingurumen fiskaltzan, eta honek, aurkeztutako dokumentuetan oinarrituta, tramitera onartu zuen. Naiz eta Nafarroako gobernuak prozedura hasi zituen informea fiskaltzari helarazteko, Greenpeace eta Sustrai erakuntzak salatu dute, gobernua akusazio bezala ez agertzea, bere funtzioak alde batera uztea eta enpresaren aurrean amore ematea suposatzen duela.
Uste dugu Nafarroako gobernua onartu ezin den arduragabekeria bat egiten ari dela, azken finean auzi honetan ez duelako bere burua agertu eta alde batera uzten ari da arlo publikoaren defensarako eginkizunak, amore emanez enpresa hauen presioaren aurrean eta ingurumenaren babesa eta herritarren osasuna babestu beharrean. Gauzak horrela, erakunde ekologistak beldur dira Tafallako auzitegiak ez omen duen kasua bide penaletik eraman beharrean, bide administratibotik eramango. Eta horren arira, haien kezka azaldu nahi izan diote herritarrei ahalik eta informazio gehien helaraziz. Auzitegi eta Nafar gobernuari presioa egiteko asmoz. Ez dute baztertzen ere, gauzako gerrera badoaz, mobilizazioaren bat deitzea. Bitartean, bai edo dieta enpresak, behi gehiago eskatzeko baimena eskatu dio Nafar gobernuari, gaur egun 7.200 buru dituen etxaldean. Hezkuntza legeari dagokionez 2 urte eta erdi inguruko prozesuaren ostean jarri dute eguna. Eusko Legebiltzarreko talde politikoek azaroaren 22an onartu asmo dute, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen testua lege proiektuari jarritako zuzenketak eztabaidatu eta adostu ostean. Egun horretan onetsiko dute dokumentua Eusko Legebiltzarrean zuzenketak eztabaidatzeko sortutako lantaldean. Bertan onartu nahi dute hezkuntza legearen behin betiko testua eta ondoren azaroaren 29an hezkuntza batzordean. Bozketaren emaitza onako izan da 72 eman dugu botoa, 12 boto alde, 61 kontra, beraz, ez da itzultzen lege proiektua Jaurlaritzara. Helburu eta printzipio komun batetik egin dugu lan, etorkizuneko hezkuntza sistema on bat ahalbidetuko duen lege berri bat eraikitzea. Legedi berri honek eskainiko diguna, egonkortasuna, konpromisoa eta horizontea. Bide luze guzti hori alboratu nahi duten eta benetan legerik nahi ez duten osoko zuzenketa hauei ezezkoa bozkatuko diegu, gaur aukera berri bat eman nahi diogulako eztabaidari. Eskola publikoak kaltetu eta bigarren maila batera daraman neurrian. Ezetz borobila ematen diogu. Azkenean, Legebiltzarreko ordezkaritzaren 82ak argi daukagu lege bat onartu nahi dugula, Euskadiren etorkizunari, aukera berdintasunari, gizarte kohesioari eta kalitateari erantzuteko. Cuyo eje es el euskera y se articula a través de 2 lenguas oficiales y al menos una lengua extranjera, 3 lenguas, enfoque plurilingüe, flexibilidad y adaptabilidad, inclusividad y eficacia. Eta Seaskak manifestazio nazionala egingo du azaroaren 18an Eskoitzeko ikastolaren alde. Salatu dute herriko etxeak uko egin diela ikastolarentzat eraikin berria egiteko elkarrizketa orori eta baldintza arbitrarioak ezartzen dizkietela. Euskal Herriko euskaltzale guztiei dei egin diete mobilizatzeko. Bestalde, Pirinio Atlantikoetako prefetak Baionan hainbat gai aipatzeko egin duen agerraldian esan duenez, auren interesa da lehentasuna Eskoitzeko ikastolaren auzian. Joan den astean, prefetarekin mintzatu ziren ikastolako gurasoak eta elkarrizketari bide emateko prest agertu zen Frantziako estatuko ordezkaria. Hala ere, azpimarratu zuen ezin dela herriko etxearen gainetik pasa, ari dagokiolako eraikuntza baimenak onartzea. Deitu dugu manifestaziorat, beraz, azaroaren 18an, Beskoizen bertan, goizeko 11etan, eta hor agian izanen dira ikastolaren defentsalari guziak, ikastolak berbaititugu arazoak konpondu eta berdugu irtenbide bat ikastola honentzat, baina ikastola horren gibelean, bada Euskararen gero osoa. Ipar Euskal Herrian ematen den hizkuntza politika, hor bertan jokatuko da egun hortan, herriko etxe bati, onartzen badiogu finkaditzan, balintzak, finkaditzan mugak Euskararen garapenan, gure hizkuntzak amor emanen du. Argi eta garbi errandugu, hor herriko etxeak hartzen duen jarrera, Euskararen kontrako jarrera bat da, eta nahitara hartzen duen jarrera bat da. Ikastola mugatu nahian, nahi dute Euskara mugatu beren herrian. Eta aukera eta dei bat egiteko petxeei eseri daitezen ikastolarentzat irtenbide bat bilatu dezagun denon artean. Eta desblokeatze horretan ikuste dugu Euskal Herriko ikastolen babesa horrek,
indarra emango diola, ez? Eta Euskaraz, Nafarroa oinez, Zangozan ospatuko da datorren urtean. Aurtengo festaren balorazio sona egin du Andra Mari ikastolak eta lekukoa eman dio Zangoza ikastolari. Piztu izango da 2024ko Nafarroako Euskararen festaren leloa. Balorazio positiboa egin du Andra Mari ikastolako zuzendari Inigo Oreiak urriaren 8an ospatu zen Nafarroa oinezez. Milaka euskaltzalek hartu zuten, egun beroz, Etxarri Aranazko herria. Furgonetak, kotxez, autobusez eta trenez hurbildu zen jendea. Eta naiz eta ez duten zifra konkreturik aipatu, pozik agertu dira, bai asistentziarekin, bai oroar guztiaren antolaketarekin. Oreiak aipatu duenez, guzti hori etzen posible izanen, voluntarioen lanagabe. Eskerrik beroenak familiei, Andra Mari ikastolako familiei, ikaslei, langilei, sortzailei, ikasle ohiei, sakanako biztanlei, eta urte guztian zehar gertu izan ditugun voluntarioei, askotariko ekarpenak egin dizkigute, babeslei, erakundeak, udalak, edabideak, zuek ere zuen lana Josuk zion bezala oso garrantzitsua guretzat, enpresei. Denon ale honi gabe, ezen posible izanen urriaren 8an Etxarrin bizi izan genuen Nafarroa oinez gogangarria. Etxarriko oinezaren balorazioaren ostean, Zangotzako ikastolak lekuko hartu dio. Eta Nagore horiak azpimarratu nahi izan du, zonaldeak bizi duen despopulatze eta zahartze egoerak erronka handiak suposatzen dituela ikastolarentzat. Nola nahi ere gure bideak, gure adinekoenak bezala, oztopoak ere baditu. Gure eskualdean, azken urteoetan jasotzen ari garen jaiotze defizitaren ondorioz, despopulatzearen eta zahartze demografikoaren gaia mahai gainean daukagu. Eta kontu horrekin larrituta gaude. Zangotzako ikastola eragile sozial eta sozializatzaile aktiboa den heinean, Nafarroa oinezen erakusleioa erabili nahi dugu joera horretan eragiteko. Gauzak horrela, lanean daia da ikastola. Datorren urrirako Zangotzako kaleak euskararen aldeko aldarriz betetzeko. Hezkuntza ari garela, gaur Arantza Fernandez Euskal Eskola Publikoaz Arroko kidea izan dugu gurean. Bueno, lelo argia, ezta? Hezkuntza lege honi ez. Konta egozu. Bai, guk uste dugu lege prozesu honek goia joduela, nolabait, agortua dagola. Zergatik pentsatzen dugu hori, sumatzen dugu nolabaiteko hauteskunde giroan, sumatzen ari gara, eta pentsatzen dugu azken egunetako salaparta eta eztabaidak eta partiduen interesetik baina ezin direla ulertu hori alde batetik. Beraz, pentsatzen dugu ja ez dela une egokia honetaz hitz egiteko, hezkuntza legeaz hitz egiteko. Eta gero bestaldetik eta batez ere, lege horren inguruan ez dagoelako hasieran adierazi nahi zen erabateko adostasuna. Esan ziguten begira, hemen dago legebiltzarreko 190 eta barbo. Hemen erabateko adostasunik ez da inoiz egon. Eragileekin harremanak edo kontaktuak dira, legebiltzarreko hezkuntza batzordera joan gara behin baino gehiagotan, lau aldiz edo pasatu garandik, baina egila esan sare publikoko eragileei edo sare publikoaren aldeko eragileei etzen guk kasurik egin. Egon gara, handik pasatu gara, baina listo. Beraz, eragileekin adostasunik ez, eta inkluso sinatu zutenen artean, alderdien artean, hasieran zeudenak ez daude une honetan, ez daude guztiak eta daudenen artean ere, desadostasun handiak daude, ez bakarrik kalera begira, barruan ere, hau ez da ingo zurretorik. Orduan, pentsatzen dugu momentua dela gelditzeko. Zeren eta uste dugu lege honetatik hobekuntzarik ez dela etorriko hezkuntza sistemara. Hori konbentzituta gaude. Zergatik, irakurketa ezberdinak egiten ari dira alde sinatzaileek eta irakurketa ezberdinak egin aldira. Eta egia da zehaztasun falta dagoela hainbat arlotan, baina hala ere lege honek badu mamia eta badu zutabe bat eta badago hor hasieratik mantentzen dela. Eta zein da zutabe hori? Hor dago Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren definizioa. Hor esaten da, zerbitzu honetan
diruz mantendutako ikastetxe guztiak daude sartuta, maila berean, eta berdin dio titularitatea, berdin dio publikoa ala pribatuak diren, ezta? Karo, zer esan nahi du horrek? Une honetan, non jaiotzetasa jaisten ari den, non eskola segregazioari aurre egin nahi zaion, eta non euskalduntzeari bultzada bat eman nahi zaion, edo lege honek esaten du, gobernuak berdin tratatuko ditu sare pribatua eta sare publikoa. Jakinda ere, sare pribatuak ez dituela onartzen egoera zaurgarrian dauden ikasle gehienak. Eta jakinda ere, euskalduntzeko gutxien balio duten A eta B ereduak gehienak dira. 92.000 haurreskuntzan eta 162.000 DBH arteko etapa kontuan hartuta, A eta B eredu horiek sare pribatuan daudela. Hori jakinda ere, esaten dute, ez, baina berdin da ikastetxean norena edo zeren eta baldintza batzu jarriko ditugu, eta baldintza horiek betez gero, jarraituko dute dirua jasotzen. Baldintza horiek, ez horiek, baldintza jarrita daude, eskola itunak sortu zirenetik, kontziertoak sortu zirenetik, eta hemengo legea da, 1987 urtekoa, kontziertoak lortzeko bete behar dira baldintza batzuk. 37 urteetan bete ez direnak. Eta orain, onaino iritsita, zer da proposamena? Berriro ere, ibilbide berberari ekitea. Eta gainera, diru gehiago emanez, eta ikasle gehiago bideratuz, sare horretara, helburuak edo baldintzak betetzen ez dituenak. Horregatik pentsatzen dugu benetan honek ez duela, lege honek ez duela zertan onartu behar, zeren eta hezkuntzari mesede egiteko egin beharrean, egongo da, sare pribatuko patronalei mesede egiteko, eta horretarako ez dugu hezkuntza lege bat behar, ezta. Horregatik konbokatu dugu manifestazioa orain igandean, eguerdiko 12:30 Bulebarrietik abiatuko gara, aurretik ere egongo dira umientzako jolasak eta gauzak 10:00 aurrera, eta gonbidatu nahi dugu herritar guztiak eta bereziki eskola komunitatekoak. Zeren eta pentsatzen dugu importantea dela, eta importantea dela hezkuntza publikoa indartzea, baliabideak ematea, eta nahi duten ikastetxe pribatuei ere bide ematea publifikaziora etortzeko, zeren eta bakarrik horrela pentsatzen dugu lortuko dugula, oinarriko eskubideak babestea, ume guztienak, benetan euskaldunizazioa edatzea, horretan sakontzea eta areagotzea, eta, gizarte modun edo herri gisa aurrera egitea, horretan gabiltza. Eta etxe bizitzaz, Euskal Hirigune Elkargoak alokairuaren prezioa mugatzeko tresnak eskatu zituen. Bada atzo agertu zen dekretua Frantziako agerkari ofizialean. Lapurdiko tentsio handiko eremuko 24 herrietako alokairuen prezioa mugatu ahalko du elkargoak. 2024an sartuko da indarrean neurria, herri bakoitzean alokairuen gehieneko prezioa zein izango den aztertu ondoren. Zaurgarritasuna aipatuta urtarrila eta ekaina bitartean 1.381 familia hartatu zituen gurutze gorriak
gastu energetikoi aurre egin ezin izateagatik. Urtarria eta ekaina bitartean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 1.380 familia gurutze gorrira jo zuten beraien gastu energetikoak ordaintzeko laguntza eske. Aurreko urteko lehenengo 6 hilabetetan hartatutakoak zenbaki horren erdia izan ziren. Izan ere, epe horretan 2022an osotara hartatutako familien zenbakia gainditu zen. Bueno, badakigu bizitza pila bat igo dela, hipotekak ere, alokairuak ere, eta bestaldean edo kontran soldatak eta neurri berean ero ez dira igo. Eta hori zer suposatzen du? Hori guk ikusi dugu, gure bulegoetara ere, orain arte hurbildu ez den jendea ere hurbildu dela. Gero eta gehiago dira, lanpostu bat izan da ere faktura energetikoa ordaintzeko zailtasunak izaten ari direnak. Laguntza eskatzera gerturatzen direnak, nagusiki, emakumeak izaten dira. Hartatutakoen 70% baino gehiago suposatzen dute. Eta gurutze gorritik esaten dutenez, gero eta gehiago dira atzerritar jatorrikoak ez ziren pertsonen presentzia. Gurutze gorriak hauei guztiei laguntza ematen die aholkularitza, bitartekaritza edota diru laguntzen bitartez. Kasu batzuetan egiten duguna izaten da, enpresonekin guk ere hitz egin, eta orduan hilero edo, bere diru sarrerekin edo, bere kapazitatea hori ordaintzeko. Hori posibles denean, ematen dugu, eta gehienetan izaten da hori gainera, gehienetan guk horretzen dugu hori energio zor duen hori guztia horretzen dugu Euskolaritzaren diruari o diru laguntzari esker. Urtea bukatzen denerako, hartatutako familiak 2000 inguru izango direla kalkulatzen dute. Normalean hartatzen diren 1500ekiko gehikuntza nabaria suposatuko duena. Zaintza arloari begira, Gasteizko udalak doako aholkularitza psikologikoa eskainiko du 60 urtetik gorako pertsonentzat. Gasteizko udalaren adinekoen zerbitzuak doako aholkularitza psikologikoa eskainiko du 60 urtetik gorako pertsonentzat. Bizitzako egoera zaila edo berriei aurre egiteko laguntza eskainiko du zerbitzuak, pertsonen ongizate emozionala hobetzeko asmoarekin. Aholkularitza zerbitzua izango da lanketa psikoterapeutikori gabe. Aholkulariek erabiltzaileak entzun eta orientazioa eskainiko diete une txar batetik ateratzeko, gatazka bat gainditzeko edota erabakiak hartzeko besteak beste. Zerbitzua doakoa izango da, pertsonala eta isilekoa. Gasteizen erroldatuta dauden 60 urtetik gorako lagunentzat zuzenduta dago, eta pertsona bakoitzak gehienez 5 saio burutu ahal izango ditu. Hitzorduak aurretik eskatu behar dira 945 19 82 80 zenbakiaren bitartez urriaren 30etik aurrera. Saioak astean zehar izango dira erabiltzaileari egokitutako ordutegietan. Hernanin egindako burujabetzak jardunaldietan elikaduraren inguruan aritu da Iker Elosegi. Adierazi du askotan ahaztu egiten dugula, jaten duguna norbaitek egiten duela eta gaur egungo talka nagusia bi eredu kontrajarrien artekoa dela, laborantza herrikoi edo iraunkorraren eta laborantza produktibista edo industrialaren artekoa. Badakigu Ipar Euskal Herriko eta orokorrean Euskal Herriko etxalde anitzetan ez dela segidarik. Beraz, nola egiten da, erreleboa izaiteko eta bat. Herriko etxeak badute zer egin hortan. Herriko etxetan behar da ulertu, laborari asko den herri batean bizia badela. Badirela onura initz, eta beraz bere interesa dela baita ere. Beste aktivitate ekonomikoekin batera laborantzaren gaia garatzea eta hortan lan egitea. Eta uste dut, komunikazioaren gaia garrantzitsua dela hortarako. Eskumena dute herriko etxeak, bai hemen hegoaldean eta bai iparraldean ere bai, bere eskola batzuen jantokietaz arduratzea. Eta herriko etxeak erabakitzen dute, bai nik nahi dut nire jantokia ez dadin multinazional baten esku egon, baizik eta pentsatu behar dela lekuko laborantzarekin lan egin, lekuko laborarien eta produktuak landu eta bar. Bide hori garrantzitsua izaten alda, errealitatean lekuko gauza jana azteko aurrer, baina bereziki aur horiek uderrezaten, egunero jaten dutena, numaitetik heldu dela. Eta munduaren bestaletik balin bada, ez dira baitez bera interesatuko nola egina den. Baina herrikoa balin bada edo auzerriko produktuak balin badira, bai joaretzen aldira ikustera eta lotura bat sortzen da. Horrek sortzen ditu baita ere, aurren gandik, laborari zaiteko gogoa. Tokiko garapenaz hitz egiten badugu eta elikaduraz hitz egiten badugu, gakoetariko bat da, elikadura sistemak zelan ekarriko kira, ez? Udalak hor badute lan handi bat, alde batetik
ekoizpen aldetik bai, hau da, normalean, udal bat eta herri baten lurralde antolatzen danean beti hirigune antolatzen da, ez da antolatzen herri osoa, eta zentzu horretan uste dugu guztiz garrantzitsua dela herriaren lur eremu guztia antolatzea. Horrek emango duzku ze aukera dekugun bai elikagaia sortzeko, eta berez hektarea bakoitza artifizializatzen dugunean zer galtzen dugun, eta bestetik baditugu bai hezkuntzari lotuta, komertzio txikirari lotuta, eguneroko dinamikak eta eguneroko jardunak, ez? Eta guztiz garrantzitsua da, azken baten, tokitik, eskualdeko ikuspegi, nazi ikuspegitik, baina herriz herri apur bat elikadura sistema berriak izaten dugunean tokiko elikadura sistemak eraikitzea. Jardunaldi hauek udalbitzak, Hernani Burujabe herri proiektuak eta Hernaniko udalak antolaturiko 3 eguneko jardunaldiak izan dira. Burujabetzak izan dituzte hausnarketa gai, herrigintza eta udalgintza eraldatzaile ikuspegitik jaiotako proiektuak ezagutuz. Horiek hala hezkuntza burujabea zaritu dira besteak beste. Udane Arbeo. Burujabetzak jardunaldietan hezkuntzaren gaiaren inguruan nora salbo txaritu zen eta bertan nabarmendu hezkuntza eragileen kontua soilik ez dela herritar guztioi dagokigula hezkuntzaren gaia eta testuinguru horretan gaineratu du euskal hezkuntza sistema publiko, euskaltzale feminista eta komunitario bat sortzeko horiek guztiak bere izan behar dituela eta burujabetza txikiak bulkatuz lortuko dela burujabetza oso batera heltzea, entzun dezagun. Gaur hezkuntzaren atalean aritu gara nolabait ere hezkuntza komunitatearen ardura kolektibo gisara eta planteamendu horretan beraz proposatzen hezkuntza tokiko kontseiluak batzordeak edo sortzeko garaia badela, non landuko diren herri kurrikulumak, baina kurrikulumak kontuz zahar berritu edo berbegiratu beharko lirateke, batzuk lehenago ere egin izan direlakoz, kontuan hartuta gaurko Euskal Herriaren erronka zein diren, beraz feminismoarena, teknologiarena, klima larrialdiarena, euskararena eta kulturaren transmisioarena biztan dena, eta hortan ez, nolabait gudenok ez jendarte gizara agente, hezkuntza agente bat bagarela aipatuz eta horren bueltan aritu gara eta orain eztabaidan ari gara bilatzeko ez, esperientzia interesgarria. Aramaixoko herri kurrikuluma bada esperientzia bat, beste esparru batzuetan moduen, norberen historiak norberak kontatzeko ekimen bat, ezta? Da orduan, gure herrixean, gure haur gaztiak jakin beharreko kontuak eskolan integratzeko saiakera bat. Eta txikitasunak auki aldauen, oztopuetatik aratau oso herri ekimenetik sortu zen esperientzia izen zen, oso eragile desberdinak gainera artikulautako proiektu bat, eta esan geike eskolai aportatzen dutzona, eskola txikinen sarien egon dabe, badala beste gehigarri bat, ezta? Integratzeko eskola eta herrixan arteko harremana eta eskola edo hezkuntza esperientzia ez da izen amaitu eskola eremuan bakarrik. Askotariko arlotan, burujabetzak nola lurreratu eta tokiko proiektuak nola Euskal Herritaratu, lantzeko egunean lan burujabeaz ere aritu ziren, Udane Arbeo. Jardunaldietan lanaren alorrearen inguruan Miren Lanzparean elkarteko kidea aritu zen, bere esperientziatik hitz egin zuen, ekonomia sozial eraldatzaile bateranzko ibilbideaz jardun zen. Bere militantzia profesionalizatzea beharretatik etorri zela adierazi digu. Nire gaur egokitu zait lanaren burujabetzan aurkezpen laburra egitea hasieran eta saiatu naiz ekonomia sozial eraldatzaileen printzipioak pixkat nire ibilbide pertsonaletik edo adierazten, ni kooperatiba batean hasi nuelako nire lan jarduna, eta gaur egun ere militantzia feministak ere batu nago, eta azkenan ez, hor dagoen leloa pertsonala politikoa badela, pixkat hortik saiatu naiz, printzipio hauek modu lurreratuago batean adierazten, eta bien artean lanaren burujabetzaren kontzeptua ez, azkenean ez merkatu kapitalistaren mesedetan dagoen lan jardun bat egitea, baizik eta azkenean lurraldearen eta behar sozialen mesedetan egiten den jarduera ekonomiko bat garatzeko
lan eredua, eta hori ez, lanaz hitz egiten dugunen ere, enplegua, baina baita ere enplegua zen eta erreprodukzio lan eta karga guzti horiek aintzat hartuaz. Nire izena Ibai Fresnedo da, Irukile Arrosa Kooperatibako kidea eta hemen Hernaniko kooperatiba izan da, Hernaniko burujabetzen etxean daukagu gure lantokia. Guretzat hasieratik eta prozesu honen hasieratik oso garrantzitsua zen batez ere polo kooperatiboen garrantzi horrek, ez? Bai, egia da, lurralde baten bueltan edo eskualde baten bueltan gure kasua dela Beteri Buruntza kooperatiben artean eman daiteken interkooperazio hori oso beharrezkoa zela. Ez bakarrik baliabideak partekatzeko, baliabide ekonomikoak kasuntan, baizik eta bestelako kapital mota horiek ere plazan jartzeko, ez? Plazaratzeko eta partekatzeko, gure jakintzak, gure kasuan Irukile Arrosa Kooperatiban oso importantea da batez ere gorputzen burujabetza, ez? Eta herritarrei nolabait gaitasun politikoa eta gaitasun soziala hori gara dezaten tresnak ematea eta horretan gabiltza lanean eta holako pedagogia moduko bat egiten. Jarraian, jardunaldietako xehetasun gehiago. Burujabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin, udalbiltzak, Hernaniko udalak eta Hernani burujabek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzaileak izan dituzte hizpide. Bada, 2 urte guk Hernani burujabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da, eta burujabetza klabetan diharduna, ez? Esan bezala, guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa agenda aurrean aurkeztu genunetik, eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman nahi genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan, udalbiltzarekin batea, erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzutea da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zigun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako idu eta klabe hontan lan egitako idu, ez? Bertako eragileekin batea, bertako herritarrek diseinatu edo planifikatu dituzten planak aurrera eramatea, ez? Herritarrek beraiek izatea zer dan behar dutena erabakiko dutenak eta horiei erantzuna nola emango dieten. Eta erakunde publikoak, kasu honetan udalak, herriko eragileen batean lankidetzan aitzea behar horiei erantzuna emateko. Ni herritar taldeko partaide naiz, Hernani burujabeen barrun dagoen beste 3 erpinetako bat, herritarren erpinetakoa. Aipatu du, ezta, Hernaniko alkateak, Hernani burujabeen helburua dela herritarren beharrak asetzea, ezta? Baina, gure ustez eta bai proiektuan ustez, herritarren beharrak izango ditugu asetu egitan herritarrak ez badia erabaki horien parte eta ez baute erabaki horietan ez badaude aldunduak erabaki horiek hartzeko garaien. Orduan gure helburua da herritar taldetikan, batetikan, Hernani burujabe osotasun batean azaltzea herria ere herrigintzan bidez proiektu honen parte izatea eta erabakigunetan zentroa izatea herritarrak. Aldi berian, herritar taldean helburua da bai, bermatzea Hernani burujabeen baitan txertatu dauden zehar lerroak proiektu edo ekimen ekonomiko desberdinetan betetzen diala bermatzea, eta esan bezala, ezta, ekimen ekonomiko horiek egitan herritarren beharrak asetuko dituztela bermatzea. Egan behar da, udalbiltzaren adar nagusietako bat burujabetzak diela. Azkenean, bai toki garapenerako eta nazio ikuspegitik funtsezkoa baita Euskal Herria burujabetza tresnez hornitzea. Udalbiltza partzuago bada, udalez osatua eta udalbiltzak
proiektu eraldatzaileak sustatu eta lagundu nahi ditu. Hau da, udalek bidean dituzten oztopo eta trabei laguntza bat, irtenbide bat, zirrikituak atxemaitea, aurkitzea, laguntzea bide horretan, eta esperientziak biderkatzea, ez bakarrik udal mailan, baina baita ere nazio mailan. Orduan egiten diren proiektu horiek bildu, hausnartu, gogoetatu eta Euskal Herri mailako proiektuak bultzatu, sustatu eta eraiki. Gaur bezalako jardunaldiak bide horretan segitzeko laguntzen dute. Bai esperientziak biltzeko, baita batez ere Hernani bide horretan adibide bezala hartzen aldelako, eta bihar batez ere lan saioetan esperientzia desberdinak biltzeko eta aztertzeko denen artean Euskal Herri mailan eginako lirateken proiektu horiek. Ekonomiara salto egin aurretik azken berri bat, auto kutsagarrien zirkulazioa mugatuko du Bilboko udalak hiriaren erdialdean. Airearen kalitatea hobetzea eta mugikortasun iraunkorra sustatzea du xede eta neurriak lanegunetan ezarriko dira soilik. Bilboko udaleko gobernu batzordeak onartu du etorkizuneko emisio txikiko eremua arautuko duen ordenantza proiektua. Ibilgailu kutsatzaileek eta oso kutsatzaileek mugatuta izango dute emisio txikiko eremuan sartzea, zirkulatzea eta aparkatzea. Bilboko emisio txikiko eremua hiriaren erdialdean izango da, lanegunetan soilik izango baitu eragina goizeko 7:00 iluntzeko 8:00. Zirkulazio murrizketak pizkanaka aktibatuz joango dira, ordenantza indarrean sartzen denetik 2029 urtearen amaierara arte. Bilboko airearen kalitatea eta osasun publikoa hobetzea du helburu proiektuak. Nora Abeteren esanetan ordenantza honek aukera ematen digu uriaren irisgarritasuna bermatzea eta mugikortasun jasangarriagoa sustatzea. Ibilgailuen zirkulazioa da kutsadura iturri nagusia Bilbon, hain zuzen ere airearen kalitateari eta biztanleen ongizate akustikoari eragiten die. Udalaren esanetan ordenantzaren diseinua hiriaren ezaugarriak kontuan hartu dituen azterlan baten emaitza da. Etxalde emakumeak eta Bizkaiko Euskal Herriko nekazarien elkartasunak egindako azokan greba orokor feministara deitu dute. Azaroaren 30 begira bi aldarri nagusi plazaratu dituzte. Batetik, elikadura osasuntsuak zaintza sisteman integratuta egon behar duela, eta bigarrenik zaintzak ez duela pertsonei begirakoa soilik izan behar. Lurrik gabe, hazirik gabe, urik gabe, abererik gabe, ez dagoela bizitza posiblerik. Dagoen greba feminista orokorrarekin bat egiten dugula. Hau esaten dugu, uste dugulako elikadura osasuntsua zaintza sistemaren barne dagoela. Gaur egun daukagun elikadura sistema presioen espekulazioan oinarrituta dago, eta guk esaten duguna da sistema alimentario lokalak behar ditugula eta jendeak eskubidea duela osasuntsu elikatzeko. Ekonomia gaiei helduko diegu orain, Labistako langileek beste mobilizazio bat egin dute gaurkoan Laudioko lantegiaren aurrean, euren lanpostuen defentsan.
Langileek irtenbide bat eskatu diote Guardian enpresari beste behin eta datorren astean Eusko Jaurlaritzarekin bilduko dira. Horren harira, Elkarrekin Podemos Araba taldeak enplegu erregulaziorako espedientea gelditzea eta erakunde publikoen inplikazioa aldarrikatuko duen mozioa aurkeztu du Arabako batzar nagusietan. Laudioko Glavista enpresaren auzia irtenbiderik gabe jarraitzen du. Enplegu erregulaziorako espedientea etenik dago momentuz. Guardian eta Parter Capital taldeetako zenbait enpresek auzitegiak eskatutako dokumentazioa prozesuan erasten duten bitartean. Espedientea burutzen bada, Glavistako 240 lanpostuak suntsitu daitezke. Kaleratzeak eragozteko, Elkarrekin Araba taldeak erakunde publikoen inplikazioa aldarrikatzen duen mozioa aurkeztu du Arabako batzar nagusietan. Eusko Jaurlaritza eta Arabako Aldundiak Parter Capital enpresarekin bitartekaritza lanak egitea eskatzen dute. Amine taldeak lantokia erosteko egindako eskaintzaren bideragarritasuna ikertzeko. Bitartekaritza huts egitekotan, Glavista salbatzeko plana martxan jartzea aldarrikatzen dute. Lo que planteamos es que se proceda a ejecutar de forma directa un plan de salvamento público para Glavista, que debería incluir, en primer lugar, la expropiación de la empresa y los terrenos necesarios para su funcionamiento por razones de interés general. En segundo lugar, el control del accionariado y la financiación. Y en tercer lugar, conservar totalmente los empleos de la empresa. Bien bitartean, langileek beraien lanpostuen defentsan egindako mobilizazioekin jarraitzen dute. Ostegunean, Guardian enpresaren sarreran elkarretaratu dira. 240 lanpostu salbatuko dituen irtenbidea aldarrikatuz. Erreferendumik egin gabe onartutzat eman da Volkswageneko akordioa. UGTek eta Komisiones Obrerak proposatu dute galdeketaren emaitza onartzera behartuta zegoela langileen batzorde osoa eta LAB eta CGT aurka azaldu dira. Eta politikan Araba, Bizkai eta Gipuzkoako herritarrek duela 54 urte onartu zuten Gernikako estatutua. Eta ia 4 hamarkada eta erdi geroago ura dago oraindik ere indarrean. Urte mugaren efemerideak ez du aparteko ospakizun girorik ekarri, baina adierazpen sorta egin dute alderdiek. EAJak eta EH Bilduk adierazpen bat onartu dute Eusko Legebiltzarrean autogobernuaren kontrako erasoak salatzeko. Eta atzokoan EH Bilduk erabateko subiranotasuna aldarrikatu zuen, Eusko Jaurlaritzak Gernikako estatutua osorik betetzeko eskatu zuen eta aldugu presta agertu da eredu demokratikoago batean sakontzeko. Nazioa guztion ahotan dago eta gure herria dago zatituta 2 estatutan eta 3 lurralde antolaketa ezberdinetan, beste batzuk ezarri dituztenetan. Eta uste dugu herri honen gehiengoak hain zuzen ere bere etorkizuna antolatu egin nahi duela. Debemos exprimir la enorme capacidad de decisión y de gestión que nos otorga nuestro nivel de autogobierno. El Estatuto de Gernika tiene pendientes mucho trabajo para que se desarrolle plenamente, para que se cumpla en su integridad, algo que todavía no ha ocurrido. Hoy nuevamente queremos reivindicar el valor del Estatuto de Gernika como instrumento eficaz.
uste dugu herri honen gehiengoak hain zuzen ere bere etorkizuna antolatu egin nahi duela, bere bizitza antolatu egin nahi duela, eta bere bizitzarako behar dituen urratsak eman nahi dituela. Eta horregatik duela inoiz baino gehiago nazio bat aldarrikatzeak. Eta horregatik uste dugu gehiengo horiek artikulatu beharra dagoela. Eta Euskal Herria Bilduk zentzu horretan dei egiten du azaroaren 18an Bilboko kaleak betetzera. Gure bizitza antolatu dezagun, gure erabakiak antolatu ditzagun, gure erabakiak hartu ditzagun eta gure erabaki horiek errespetatuak izan daitezen. Momentua da beraz, derrigorrezko harrera kuotak ezartzeko estatu kide guztiei, migrariei iristen usteko beren gogoko helmugara, bertan behin iritsita asilo prozedura ireki dezaten. Segurtasuna ezin da inondik ere aitzaki gisa erabili migratzeko eta zirkulazio librerako eskubidea errotik mozteko. Eusko Jaurlaritzara begira, asteartean urriaren 24ean Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sektore publikoan sindikatuek deitu duten grebaren testu inguruan aurkeztu zuen datorren urterako aurrekontu proiektua Pedro Azpiazu Ogasun Sailburuak. Berak jakinarazi zuenez, 15.025 milioi euro izango dira, iaz baino 774 milioi euro gehiago. Proiektu honen aurrean EH Bilduk marko bat aurkeztu du aurrekontuen negoziazioetarako. Unai Urruzuno politika instituzionaleko idazkariak eta Onintze Oleaga udal politikako idazkariak eman dituzte azalpenak gaur Donostian. EH Bilduko bozeramaileek aurrekontuetan aro aldaketa islatu behar dela esan dute. Inbertsio publikoak luzaz iraun dezala eta sendoa izan dadila eskatu dute. Eta baita udaletan zaintza publiko komunitarioak jauzi kualitatiboa behar duela adierazi. Gizarte erronka handien garaian gaude eta horretarako beharrezkoa izango da aberastasunaren birbanaketa bat. Eta aberastasunaren birbanaketa bat egin nahi baldin bada, ezinbestez abordatu beharko da ere behingoz erreforma fiskalaren edo politika fiskalaren eztabaida bat eskatzen duen sakontasun guztian. Madrilera salto eginez, hainbat astez negoziatzen aritu ondoren, PSOEk eta Sumarrek koalizio gobernu bat osatzeko akordioa egin dute, euren esanetan hobeto bizitzeko gobernu akordioa. Besteak beste, asteko lanaldia 2025erako eta 17,5 ordura murriztea adostu dute. Es que tenemos la investidura cada vez más cerca, que vamos avanzando y por tanto, vamos sin pausa hacia lo que yo creo que es cumplir con el mandato de la ciudadanía española, que son 3 cosas bien definidas. El primero, que no haya un gobierno de Feijóo con Abascal, eso afortunadamente ha sido evitado. Segundo, que no haya repetición electoral y lo más importante, que se sigan poniendo en marcha políticas de convivencia, también de estabilidad y de progreso en nuestro país. Este acuerdo de gobierno sirve para servir y no lo debemos olvidar nunca. Su único sentido es mejorar la vida de los españoles y las españolas, de las gentes de nuestro país. Primero, estabilidad. Segundo, convivencia. Y tercero, progreso. Eta nazioartean militarrek gaur goizean baieztatu dutenez, Israelgo armadak sartu irten selektibo bat egin du Gaza iparraldean bart gauean. Lurrez izan da. Hasieran uste zen Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak asteotan hainbatetan iragarri duen lurreko erasoaldia zela,
baina tankekin egindako sartu eta ateratzeko operazio bat izan da. Aipatutako iturrien arabera, hain justu iragarritako inbasioa prestatzeko. Hamasen 250 helbururi baino gehiagori egin diete eraso haien arabera. Bart gauekoa ez da izan Israelen lehen sartu irtena Gazan hilaren 7 geroztik. Orain arteko handiena izan da ordea eta horrek alarmak piztu ditu. Joan den urriaren 14an iragarri zuen Netanyahuk lehorrez, airez eta itsasoz inbadituko zuela Gaza. 2 aste pasatu dira ordea eta hainbat iturriren arabera armadako buruak urduritzen hasiak dira. وليس لأي شيء آخر وإذا ضربنا مثالا على حالة الزميل وائل Ingurumenaz munduak bizi duen krisi ekologikoak ekar ditzaken 6 arrisku katastrofiko zerrendatu dituzte Nazio Batuen Erakundearen unibertsitateak egindako txosten batean. Kulturari dagokionez, euskaraz irakurtzeko zaletasuna bultzatzeko asmoz, euskal literaturaren boktegi jaialdia ospatuko da larunbatean Usurbilen. Bueltan da boktegi euskal literaturaren jaialdia. Sortzaile, idazle eta irakurleen topagune izango da beste behin Usurbil urriaren 28an. Xedetza dute euskaraz arte disiplina askotarikoekin gozatzea. Euskaraz irakurtzera eta idaztera animatu nahi dituzte zaleak, eta horretarako egitera oparo antolatu dute larunbat honetarako. Goizean 2 solasaldi eta poesia irakurraldi bat izango dituzte. Solasaldi bakoitzan 3 idazle izango dira. Lehenengoan Energia Izpide, Nerea Ibarzabal, Eneko Bidegain eta Arrate Egain ariko dira. Energiaren inguruan ipuin bana idatzi dute. Bigarren solasaldian zaintza erdigunen jarrita, Ugaitzagirren, Miren Gorrotxategi eta Maitane Perez izango dira euren ipuinen inguruan. Jarraian etorriko da poesia irakurraldia, horretan kate bat osatuko dute. Lehenak poema bat aukeratu eta bigarren batek irakurriko du. Gero bigarren horrek beste poema bat hautatu eta 3. batek irakurriko du, horrela katea itxi arte. Mariluz Estebanen poema batekin hasiko dira. Arratsaldera begira 3 ekitaldi izango dira. Lehendabizi Arkaitz Kanoren, Maite Larbururen eta Beñat Barandiaranen 20 netoak emanaldia izango da. Gero Usurbilgo Udarregi ikastolak antolatuta aurrek antzezlanak eta ipuinak eskainiko dituzte. Eta amaitzeko Petiren kontzertuarekin batera, haren manipulazio estrategiak diskotik abiatutako argazkin erakusketa izango da. Ekitaldien artean gainera musika ere protagonista izango da Zumarte musika eskolako irakasle batzuen eskutik. Literaturak beraz musikarekin, antzerkiarekin eta argazkilaritzarekin bat egingo du.
Animatu egun eder eta divertigarria izango baita buktegi jaialdian. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edonola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian. Zutagarren zure baitan abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta bihar arte. Denborak ez du atzera itzulirik. Gelako hormazarretan, bertako irudien oroimenetan, zenbat kontakizun eta histori, eskertu nahi dizkizukenak zuri. Nik zure baitan lokatu nahi dut, ibai honetan itxasoratu. Nik zure baitan lokatu nahi dut, ibai honetan itxasoratu. Zenari jarraitu zeten gabean, denetik aurkitu dugu bidean, maitasun gorroto edo eraso. Sindikatuak bakarrik ez, Nazio Batuen erakundeak, NATO, mundu mailako potentzia handienak guztiak ote dira greban gutxieneko zerbitzuak ezarrita giza eskubideen auzian, Gazako mendeku operazio eta genozidioaren atarian. Inkursioa prestatzeko, lur bidezko okupazioa prestatzeko, lehen inkursioa egin omen du Israelgo armadak eta aire bidezko irudiak dituzue hauek. Ez du etenik baina hildakoen zerrendak. Al Jazirako kazetariaren familia bera ere zerraldo ikusi dugu azken orduotan eta zoritxarrez, sare sozialen aro digital honetan, streaming bidez jarraitu ahal izan ditugu kasi-kasi heriotza hauek. Al Jazirak gogor salatu du gertatutakoa, Katarko telebista kateak, kazetarien egoera arriskutsua eta euren senidek Gazan bizi dutena ekarri du noski lehen lerrora, eta zuzeneko konexioak benetan dramatikoak izan dituztenak. Edonola ere guzti hori ez dugu ekarriko ona, ez dugu prentsa hori egiteko asmorik atal honetan, baina ez dugu ahaztuko kazetariok geure lana egiteko eskubidea eta segurtasunez egiteko eskubidea dugula, informazio eskubidea, eskubide unibertsala delako. Inkursioa aipatzen genuen, izan ere, azken orduotan eta ikus dezakezue, Euskal Herriko hedabideetan ere lehen lerroan den inkursioa dela, ikus ditzakezue edizio digitaletako portadak nola azken orduotan borrokak izan diren eta Gaza iparraldean armada israeldarrak sartuen irtena egin duen aurrez berau gelditzeko nazioartetik eskakizuna izan da ere. Gauzak honela badirudi zigorrak ere ezarriko dituela, baina ez Nazio Batuen erakundeak edota NATOk berak, baizik eta Israelgo gobernuak. Izan ere, ez dugu ahaztuko Euskal Herrian Aieteko konferentzian bertan parte hartu zuen Griffith jaunari ere
bisado aukatu diotela, izan ere, nazioarteko begiraleak bertaratzeko eskakizuna egina dute, eta bisado horiek ukatu egin ditu Israelek. Nazio Batuen erakundean bertan, Palestinaren ahotsa entzun dugu azken orduotan, baina muturreko egoera, muturreko hitzartzea. Power, no water, no fuel. Food supplies are running dangerously low. Hospitals, overwhelmed with patients and injured, are running out of medicine. Morgues are overflowing with bodies. Gogorak dira alako hitzak, baina baten batek esan barko duan bertan, ganbera horretan, bertan diren gehienak gizonak eta noski zuriak, zer gertatzen ari den eta euren onespenarekin gertatzen ari dela gainera. Bodies are buried in mass graves. Israel ordered 22 hospitals in Gaza to evacuate, an order that WHO labeled as a death sentence for the sick and injured. This includes newborn babies in incubators. Mr. Chair, 2 million Palestinian people live in Gaza. Half of them are children. But Israel is dropping explosives as no civilian live there, and acting like everyone in Gaza deserve to be killed. Eta laburbilduz, Gaza mendeku operazio honen ondotik kolapsatuta dagoela. Ez da beharrezkoa sumendi bat izatea, edota bestelako hondamendi erraldoia, izan ere bertan bizi diren 2 milioi biztanleak harrapatuta eta bombapean exekutatuak ari dira izaten. The mass killing of civilians and the scale of destruction do not at all indicate a so-called collateral damage, but rather indiscriminate attacks against civilians. For 11 days now, the world has watching a member state of this organization brutally assaulting my people in the Gaza Strip. In 11 days, Israel killed more than 3,000 Palestinians, including 1,000 children, and injured many more. Half of them